erakutsi dozko aitzek eta amak jaizo gari zen momentutik eskora. Da gero eskolara du nahi nien, orduan, klaro, dakot, 87 urte. Del año 29, nazi jo. Orduen, itzen esan du eskueraz, gerrazaz hoi esan dalez, kartzelara nago egun baten, eskueraz injotelako berba eskolan. Da imin hauen maestriek, haulan, hormara begire, anotzalde guztizen. Bai, hormara begire imin hauen. Da, nik zein eskatu notzan, bainorago dut, komunerago dutela zuen. Esan dozten ezetz, da orduan zein jonitzize bertan egin. Eskolan, eskolan. Guretzin danok eskolaz. Ez que erderaz ez du jakin eguno, gura ma krisada honzan atzinen. Da, eskontu deni, bertan ikasi da apurtzu bet erdera. Baina eguno ez du egin erderaz berbatzien, beti eskuera. Niraitze arraintzalien, neure neba bi arraintzalik. Neure izdi bezkontu da arraintzalikaz, da neue bai.